begira. Iparra nun dagoen, egoa nun dagoen, eta horlako referentziak eskoletatik jasota ditugu. Eta bakigu nundik ateratzen den eguzkia eta nundik horretzen den. Baina adibidez, bikingoak erromatar garaia baino lehen edo ondorengoak diren, hori oso jende gutxi daki. Eta gero, ja, hasten bagara eta feniziarrak, joba, eta kartaginesak, bueno, hori esan nahi dut. Ez ditugula tresnak ibilbide historikoa edo historian zehar ibilbide hori egiteko. Horregatik, memoria ere antolatzeko tresnarik gabeko gizarte bat.